Kaixo arratsaldeon, gaur Artizarrak kadete taldeko neskei elkarrizketa egingo diegu. Hemen daukagu jokalari bat, zein da zure izena eta ze postutan jokatzen duzu? Zaratalbi eta medion jokatzen dut. Oso ondo, zein izan da gaurko partidaren emaitza? 5-0 irabazi. Oso ondo, eta esan digute txoritxiki bate gaur zure urte betetzea dela, zorionak. Opari batea eduki duzu hola golen bat sartuz? Bai, gol bat. Ba, zorionak, ondo pasa, eta eskerrik asko elkarrizketagatik. Eider Parra eta delantera. Eta nolakoa izan da gaurko partida zure iritziz? Zaila, baina ondo jokatu dugu. Bai, aurkari gogorrak izan dira? Ez asko. Ez. Orduan zergatik izan da zaila? Patada asko ematen zuten. Ostikoak jotzen zituzte? Bai. Bueno, baina azkenean golak sartu dituzu, ezta? Bai, 3 gol. Zorionak. Eskerrik asko. Leiretxa esusta eta medioz jokatzen dut. Bai, eta gaurko partidan zein zatitan jokatu duzu? Bigarren partean. Ta nolakoa izan da zati hori? Ba, saia, baina uste dut lehenengo partea baino erresagoa eta eroso egon naiz. Bai, eroso sentitu zara, zerbait nabarmendu nahiko zenuke zati honi buruz? Gol asko sartu ditugula. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko.